etortzen direla. Baina etortzen dira. Hau ere. Hau ere. Hau. Bai. Bai ere. Hau. Ez daukadela. Maizu! Hau etxeruka, ez dago etxeruka. Gu ez egiten dugu izabakako. Hau ez Ai, berritxoa. Jo, zuek begia asko daukazu. Bai, ez hau. Amar, bueno, baina orain izekin hori, bala? Bost txakur dira eta txakur bat dauka bideri. Beste berri bat. Ja gaude jendiz. Hemen. Eta gero. Maizu? Hemen. Eta hauek nola ditzen dira? Kontatu dugu, hemen. Maizu, maizu. Hala. Utene gauza bat... Bai, zuke pini dugu preso hartzen, eske bestela Beste bat.